Kaixo lagunok. Kaixo. Gaur gainzan gaude eta gainzak 60 bizale ditu gutxi gora bera. Eta gozen bizaragoa. Eta ze baiaran? Araizko, Araiz. Horixe. Gaintzan gaude Durseko San Martin parrokian. Herri Arrojoa, 12. mendeko eliza, gero, danak bezala, moldatua, mendez mende. Eta bai, gozen. Bere altaboz ere baduke, eta goazen barrura. Erretagoa 17. mendekoa da. Eta bertan, erdian dago San Martin. Aipagarria da Sagrarioa. Sagrarioa 16. mende bukaerakoa baino. Zarrena, hemen Sagrarioa dugu. Gero San Martin erdian, hor zeta San Jose eta Rosario Tornametina, Dolorosa, San Miguel, moldatu bat, beste bi amabekin pilo bat ditugu hemen gaintzan, gero bi santu txiki ditugu, San Isidro eta San Anton. Pixkoat abeltzain asko da duen tokitan da devozio deukitzen dut bi santu, nekazari eta abeltzainen artean, eta hau basak eta harria da. Eta gero goian Santo Kristoa, Jesusen bihotza eta Ama Birjinaren bihotza. Hauxe dugu, Bataio Pontea hemen dago baita ere, aurren San Martinen bidriera eder bat ere badago, eta elizontan balio handikoen degun pieza hauxe da. 14. mendeko Ama Birjina gotikoa, Ama Birjin ederra dugu, hemen txe. Eliza oso egoera onean dago, gehienean harria bistan, eta gero hola sapaian rebokatua eta pintatua, oso egoera onean dago hemengo elize. Miterio bikaina dauke, eta gainean lehengo eskola zarra. Hau. Hau da astoa arrantzaka. Mamma mia. Hau apesetxea da, gaintzako apesetxe ederra, orain alkilatu da dagoena. Eta hause herriko soziedadea, herriko etxea, hause dugu. Hemen San Martin egunean da 11etako eharra saldakin eta geho bertsolari eta saio ederrak indagaude hemen. Eta kanpo santutik bista ederrak hemen ere. Azkarate aldera, Balerdi aldera. Eta gure hildakoak gogoan hartuko ditugu. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Eta bagoaz, gaintzatik, bista ederra hauek eta herri zoragarri hau ikusita, bagoaz uztegi aldera. Aio! Aio! Izan ongi!